Niretzat esperientzie oso aberatza, ederra. Horregaitik zarriten, ni nire bizitza guztien mondoten leiza barruen, baina bestera batera. Nik eukinen problematxo bat eta han konturatu nintzen, eleiza, abadiek eziela niriek. Eta esperientzia horretan, esan eban, ni nire bizitzan zabalduen binaz, jangeiko inbile bestera batera, beste esperientzia bat. Ekin eban da, pizkatxo bat nahu kezka ondiz egaz da, egun baten agertu zen natxitun gauzela haite martxel iragarri eban nango abadiek, eta beragaz azite hor dutxe sartu gainen, gizonatan itxe, posaren posezamen, oin buru belarri zaten da moduen sartuten. Eta laguntaldie, eta hortik aparte, sinesmen aldetik, bat abesti igaz, gau sentitzen dugu zen, gauzek alkarregaz konpartitu, eta horrek ikusten dugu, bete egin gaitu, geure eretzizik agertu, eta irakur gaizek egin, eta bakintzatxuek hartun talde lez, eta gero bakotxak beren aparte beren gauzek ostantzien sortzen direzenak, ez da? Baina, bataldien badau jenti pastoraltzan lehendik, hor sartu norteko bedagozenak, eta beste harture batzutan da bizinak bebain. Dani elexazalea izinitzen bizian gora ziorduko elexazalea, mesak eta rosarioak eta nobenak, barru utzik. Barru utzik. Daite martzen etorri zenen, esan probo binbiot. Ni kristineu onanaz, hainbeste mesata, hainbeste rosario onanaz, estopear Nikolan gori hasi binbiot ikusteko. Hasi nintzen. Ez dakit, haringe gabiz, eta guk ja edade honetan ikuste du bizitza beste puntu batetik ikusten dule. Gauzelako sartuten dungo zen, bitxean gorak emoten dozkun aberaztasunegaz, hori gure dut transmitidu, eta nik uste dut, no surtengo da, azizei erneko da. Gukoin gure dutana dizuta, gaurera arain gauzak, bizitzako gauza di horrek. Bide bat egin behar dezu, prozeso bat egin behar dezu, eta jutezea baloratzen gauzak, ez da. Zukan barruan dakasun goze hori, eta zuk entzuten dezunak, jutezea konprobatzen zure bizitzan, hori egia dara. Eta ez jangoiko urrinako jangoiko hori, meseta jundal, baizikan lurrerako jangoikoa, aldameneko jangoikoa, aldamenen dakaten personakin, eta inguruan dakaten personakin, hartu emana, nahiz da ondo jauzi ez. Porque ondo jauzen danakin oso horreza da. Guk egin dugun geuk ikusten dugun eta enbit dugun eta geu sinesten duguneri jarraitu deitzegun eta zozek urtengo dugu, zozer geldituko da. Horren itxaropenagaz. Lehen geusek nabezan hartzen hain itxaropentzu edo hain tranquil eta ez bierrazko ukidot eta oso beste era batera hartu dutaz geusek. Da ibili evangelioa sakondut, aite martzen egiten duzkuzen sermoiak az da, ikusten hasi nintzen, ni kristinuen ugieri pestekotela. Zen ni bizi nintzen neure familitxua, da nau ondo bago besteok hor konpon. Da, esaten nuen, kristineuen ugieri pestekoet. Da, segidu, jangoikoak egun beten, barruen argitxu bat izituzten, konbibentzi beten, isilian hauelak argitxu bat izituzten, ikusi nintzen, ikusi nintzen inor baino txarragoa. Inor baino txarragoa, kritika, una bestea txarrak eta neukiten Maria Santissimia. Zelango ikusi nintzen, da gero hor konbibentzien ato penitentziala egon zen, konfesioak, abadeaga nahioan nintzen, konfeseu nintzen, Jesukristok besarkatu justen da maitatu te parkatu. Hori de bizitze guztien eukingoten zelue, kenduko itxatan Jesukristok besarkatu, maitatu ni orduin jasi nintzen, Jesukristo esetuten, Jesukristori jarraituten, da jarraitu zelan. Ne baino txarrago asko da, ni baino txarrago.
asko, bai pobreak, bai geixoa, bai danak. Zan, 15 behin egoten gara, eta oso ondo ikusten gara. Eta joaten gara, residentzire, eta gaizoak aine, eta taldez, eta oso ondo ikusi izi gara, bizian gora. Eta ni sentitzen nintzen pobre bezala. Eta pastoratzen ez nun topatzen olako aberastasunik, ez nun zan betetzen, ez da. Zemala bat askat, eta nahi dut oize, behake nora era ez ni bezala, baina bera nahi duen bezala jangoik hori topatzia bere bizitzan. Bera ez ni bezala. Beste mundu bada eta beste urte batzu dira. Baina bai lehike topatu berdin, jangoiko betikoa da. Para nentzako. Eta nire postasun eta bakea da gaur, haik beste batzuk posik ifintia. Hori den nire zera. Eta Jesus geroagota gehiago ezetuten dut. Beragaz geroagota hartu emon gehiago duket. Nire bizitzako esaten dut ondasune lehenengo mailan dukutena gaur Jesus da. Lehenengo mailan gero, munduen bizi gara eta beste gauz asko, lehenengo mailan dukutena Jesus da. Da bere izenean, geixoa bizita residentzietara, taldeetan da, oinberrez talde barri egiten bebagabiz, eite martzele gara esango dut, niger soriontzunez Jesus segaz hartu emonean bizina zelako.